Inistorra Euskaltzaleen Biltzarrak Samieletan antzolatzen duen Inistor jaiaren baitan, aurten ere Urnieta presto izendapena egiteko ordua iritsi zaigu. Hemen zaudeten guztiok, ondo baina hobeto dakizuen moduan, aurten Urnieta presto izendatuko duguna Jokin Lizeaga Mitxelena korrikalaria izango da. Hainbatek esan digute jubilatu nahi ote zaitugun. Jakin ezazu, ez dela inondik inora gure asmoa. Guk omenaldi ekitaldi xume honekin saritu nahi dugu orain arte egin duzun ibilbide eredugarria, besterik gabe. Eta bide beretik urte askoan jarraitzeko aukera izatea opa dizugu. Beraz, bide txurlanga naiz sasitarte, gainditu dezu beldurra, lortu dezuna lortzia ez da, izan bat ere xamurra. Mundu guztiko menditan barna, ikutu zeru talurra, burua hotza odola bero, pauso azkarta ziurra, ona hemen garaikurra, ona hemen garaikurra. Jaso ezazu zanpatu zeko, lagun guztion agurra, ametxeak egi bihurtu arte, segi ematen egurra, ametxeak egi bihurtu arte, segi ematen egurra. Lizeaga familiak, Jokinen familiak ere oparitxo bat edo ageri bat egin nahi dio eta bere izeba Lourdes igokora hori eskaintzera. Denoi. Aurrenekoz, jakizu, Jokin, mokoterrontzat, orgullo handia dala, zu Urnietar prestu izatea. Eta horretxatikan, ekarri zeu lore sorta politau. Eta bigarrenekoz, zorionak, beronak, hemen gauden Lizeaga atar guztion partetik. Gure ondoan, falta zaigun, zure ama Maritxun partetik ere. Mucho handia. Badaki pizka luzetzen ari gara da, baina oraindik beste pizka bat falta dugu. Eta Lizeaga familiaren ondoren, ezinbestean Jauregi familia da.
bere hiloak eskegi eta sari hau Jon Jauregi, Jokine koinatuak margotu du azken egun hauetan eta benetan obra polita eta zoragarria da. Eta ja, omenaldi ekitaldi honi amaiera emateko mikroa utziko diogu Jokin berari esan nahi duena esateko. Bueno, atxaldeon, beste laurodio jasota geho, eskertza gutxi nantzin beharko dut. Eta eskerrik asko, gerturatu zareten guztioi, nola ez, gaurko Urnietar prestu izendatu didan Inistorra elkarteari eta festetan egun berezi honetan protagonista bihurtu naun taldeari. Eta baita ere ezin ahaztu azken urte hauetan nire gora berak izan dituan arren, nire rendimentuak, nire gora fisiko edo zein mentalak ilusioa piztu eta herriko zein Gipuzkoar edo euskaldun ugari nire lasterketak ikusi, animatu edo eta animoak ematera hurbildu den guztiari eskerrak ematea. Ezin ahaztu, mendiak egin naula gaur Urnietar prestu eta txiki-txikitatik eskerrak eman behar gurasoei, Maritxu eta Martini, txiki-txikitatik mendira hurbiltzeagatik eta mendiak dituen onurak ezagutu arazteagatik. Eta lehen ondo Josebak aipatu duen bezala, aipamen berezi bat, orain dela gutxinez 25 urte, Urnietako ume eta aurrei Pirineoak, Aizkorri, Euskal Herriko mendiak ezagutzeko aukera eman zigun Iñaki Arantzadi lehen urtean joan zen herriko parrokoari. Berarekin batera, Sarrioak mendielkarteak aukera izugarri eman zigun 20-30 umez osatutako taldeakin Pirineotara, Selbadeotara hain zuzen ere irterak egitea eta han bizi izan du ditugun esperientziak fruitua eman eta gaur egungo zanpatu zen sortzaileen tartea, baina beste ugari ere bai. Bertan ibili eta gero, garai harretan, bai Iñakik, bai Sarrioaken lan egin zuten ideek sortutako edo hazia ereindako ark eman du ere figura gutxienez eta orain 2 urte zanpatu elkartea sortu genuen Urnietan eta gure nahia beraiek gukin egin zuten bezala hurrengo generazioei, gazte zein helduei mendira gerturatzea izango da helburua. Gaur hemen egotearen arrazoi nagusia aipatu duten bezala mendia izan da eta mendiari ere hitz batzuk edo dedikatu nahiko nioke eta gu guztiok Urnietarrak zein kanpokoak mendiaren adiskidei pixkat pentsakor edo pentsamendua aldarazi edo gutxinez balorazio bat egin mendiari. Mendia Euskal Herriak eta Urnietak duen altxorrik agian preziatuena da eta gutxietsi egiten dugula iruditzen zait. Gure gizarte honetan, gure gurasoak barne mendiaz bizi, babesa eman eta jatekoa eman zien aitari eta aurreko generazio guztiei. Gaur egun, zorionez o zoritxarrez, zori ez dakit, janaria soberan dugun honetan, mendiak izia edo bizileku edo janaria ez dugu ematen, baino gizarte honetan gero eta preziatuagoa den aisialdia edo denbora librea kudeatzeko aukera bikaina ematen digu. Ez aisialdi edozein modukoa, baizik eta aisialdi osasuntsua eta giza balore positiboz josia. Horren arrazoi nagusian ere ustez, edo egun hauetan reflexio txikiago eginean den ondorioz, mendiak jabegorik ez duela da. Mendia guztiona da, eta aldi berean inorrena ez da. Guztion neurrira egindako espazioa dela, aipatuko nuke. Ez du, ez ordutegirik, ez erritmo mugarik, ez arau nagusirik, guztion neurrira egina dagoela esango nuke. Gizaki guztiok
edozein adinekoak izan, mendiaz gozatzeko aukera latza daukagu. Batzuk, nire kasu, azken urte hauetan korrik eta presaka, burua hankatartean sartuta, baina beste asko, oinez, umeekin, gauez, buru argiarekin, edota etzanda, sagardo botilarekin mendiaz gozatzeko aukera dugu. Mendiak, enbidia, gaur egungo soziedadean dagoen gaixotasun handienetakoari ezabatzeko edo urruntzeko ere balio du. Mendia inorren azten heinean, inbidiak ere urrutiratzen baditugu. Guztien neurrira eginda dagoen horrek, guztiei bere egoeran arabera baloratzea eskaintzen digu, baina balore bereziak ematen ditu. Herri kohesioa lortu daitekela argia da, laguntasuna, solidaritatea eta esfortzuaren eragina ere eskaintzen dizkigu. Eta guzti horren gainetik, nire kasuan gutxinez askatasuna. Pixkatitza hauek mendiari dedikatuta gero, gonbitea luzatu nahiko nizueke, mendiaz gehiatuko gozatu dezagun eta taberna, hipermerkatu handi edota telebistari konsumoaren gaur egungo aukera horiei ihes egin eta mendiaz gozatu dezakegula pixka bat gehiago gu guztiok. Besterik gabe, reflexio txiki horrekin, eskerrik asko, hemen izateagatik, eskerrik asko urte gogor hauetan eta polita hauetan gertu eta animatu diazuen guztiei eta batipat eta aztu itzait, eskerrik asko derei, ondo pasa eguna, dikeaki pasaet eta hemendik aurrera ere ondo pasatzen zuen.